Aurreder baten bila, gabiltza zoratzen, ta izarrak esan digu, galdetzeko hemen, Jaungoikoaren herri, maite Jeruzalen, esan zaiguzu laizter, Jesus nun jaio den, Jaungoikoaren herri, maite Jeruzalen, esan zaiguzu laizter, Jesus nun jaio den. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, gaur Eukaristi honetan, gure bi zenideen osasuna ekarriko dugu, Jaungoikoari eskatuz, zaindu ditzala bi pertsona hauek, eta baitare gaurko arratsalde honetan, geure hildako zenideak ere oroituko ditugu. Eta bitartean gu Eukaristi honetan parte hartu ahal izeteko, geure bihotza, geure anima presta ezagun. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, zure semearen jaiotzaz, miragarriro hasi duzu zeure herriaren salbamen egintza. Sendotu zeure herri honen fedea, Jesukristo bera gidari duela, hitzeman diozun zeruko saria iritsi dezan. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta arrek bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, jainkoa zuzena dela baldin badakizue, jakizue zuzentasuna egiten duena ere, jainkoa gandik jaioa dela. Begira zenbat erainoko maitasuna agertu digun aitak, jainkoaren seme-alaba izena baita eramagu, baita izana ere, ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteok, orain jainkoaren seme-alaba gara, gero izango garena, oraindik ez da agertu. Badakigu Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela, den bezalakoa ikusiko baitu. Harengan itxaropen hau duen orok, garbitu egiten du bere burua, ura garbia den bezala. Pekatu egiten duenak, gaiztakeria egiten du, pekatua gaiztakeria baita. Badakizue pekatua kentzeko agertu zela Kristo, baina harengan ez da pekaturik. Harengan dagoenak ez du pekaturik egiten. Pekatu egiten duenak ez du ura ikusi, ez da ezagutu ere. Jaunak esana. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Kanta jaunari kantu berria, egintza harrigarriak egin baititu, garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Munduko bazter guztiek ikusi dute gure jainkoaren garaipena, egin irrintzi jaunari lur osoa, egin pozo ju eta kantu, jo soinua.
Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Ospatu jauna zitaraz eta kantu hotzez, turutaz eta adarrotzez, egin irrintzi errege den jaunari. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Aleluia, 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 aleluia. Itza aragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Onartu zuten guztiei, jainkoaren seme alaba izateko ahalmena eman zien. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Urrengo egunean, ikusi zuen Juan batailatzaileak Jesus beregana etortzen eta esan zuen, hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak kentzen duena. Honi buruz esan nuen nik, badator nire ondoren gizon bat, niri aurrea hartu didana. Ni baino lehenagotik baitzen, nik ere ez nuen ezagutzen, baina ni urez bataiatzera etorri bainaiz, ura Israeli ager zekion etorria naiz. Eta itormen hau egin zuen Juanek, espiritua ikusi dut uso irudian zeruti jeisten, eta haren gainera gelditzen, nik ere ez nuen ezagutzen. Baina urez, bataiatzera bidali ninduenak esan zidan, espiritua jaisten eta gainean gelditzen zaiola ikusten duzuna, ura da Espiritu Santuaz bataiatzen duena. Nik ikusi dut eta aitortzen hauxe dela jangoikoaren semea. Jaunak, esana? Nik ere ez nuen ezagutzen, baina nik ikusi dut. Hau dira Juanen hitzak. Iraganean hitz egiten du, ez nuen ezagutzen. Eta gaur egun esaten du, baina ikusi dut. Eta aitortzen dut baitare, hauxe dala jangoikoaren semea. Eta eliztarroi ere hauxe pasatzen zaigu. Gauza ez da fedea eukitzea edo ez eukitzea. Fedearen atzetik datorren hitza importanteagoa da fedea baino. Zer esan nahi dut? Elizara etorri gaitezke, etorri berdalako. Eta listo. Sentido moral baten, etortzen balima naiz, zerbait ona egiten nahi naiz, eta ez balima naiz etortzen, ez pekatu egin dut. Eta alderdi danak dute sentido morala, ez da? Baina gure jangoikoak hortara ez gaitu bidaltzen edo deitzen, ez? Moralina batera bizitzea, ez. Erlazio bat eskaintzen digu gure jangoikoak. Ez da moral bat, erlijioa. Moralak laguntzen du erlijiotasun hori ez galtzeko.
klaro baietz. Baina nik nire amarekin dudan erlazioa ez da morala. Badakit zer gauz gaizki dauden berari egindakoak eta zein dian onak, ez? Baina erlazio badago. Eta Elizan Jangoikoarekiko erlazioa dugu muinean, erdigunean. Eta erlazio horrek ematen gaitu guk erantzun bat ematea. Erantzun hori esaten da fedea, edo esaten dugu fedea dugula. Erantzuna fedea da. Baina berak ematen digun erlazio baten ondoren ateatako gauza da. Moralina batek ez du inondik inoa ezerrek eragiten, baizik eta barruko ez dakit barruko gauz bat edo idean daukagun zerbait. Orduan, gaur hortara pasatu behar dugu, hortara gonbidatzen gaitu gure Jangoikoak pasatzera. Nik ez nuen ezagutzen, baina orain ikusi dut eta esan dezaket hau dela nire Jangoikoa. Eta hori da, gure Jangoikoarekin bat egitera eramaten gaitun gauza. Juan nos lo dice muy claro. Muchas veces hemos escuchado a Juan estas palabras de yo no soy ni Mesías, ni el elegido, ni Elías, sino el que viene detrás de mí, ese os bautiza con Espíritu Santo, yo os bautizo con agua, diría Juan. Y hoy Juan nos dice, ese que habéis visto es el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo, y ese es el que os bautizará con Espíritu Santo. Y dice también, yo no lo conocía, y ahora lo he visto. Y puedo decir que ese es el Hijo de Dios. Y muchas veces a nosotros también nos puede pasar eso, que nosotros no lo conocíamos y nos quedamos ahí, de brazos cruzados. Y no ponemos por nuestra parte, ¿no? Para que se dé ese encuentro que Dios quiere, ¿no? No pasamos de no conocerlo a verlo y de ahí poder decir, este es mi Dios, este es mi fundamento de vida. Y desde aquí se radica mi moral, mi forma de vivir, mi forma de relacionarme y mi forma de concebir la vida y mis relaciones. Pero no por una moral que está vacía, sino por un encuentro. Que ese encuentro da como respuesta en la fe del ser humano en esa persona que hemos visto. Por lo tanto, una forma de vivir, un seguimiento, un discipulado. Eso es lo que pedimos nosotros en este día de hoy, que seamos discípulos de aquel que es el Cordero de Dios, de aquel que es el enviado, de aquel que nos bautiza con Espíritu Santo. Munduko bekatuak kentzen duen bildotxaren bitartez, egin dezaizkiogun eskariak Jangoikoari. Jangoikoaren seme alaben fruitua, familia, Kristau elkartea egiten dugunok izan dezagula beti espirituaren argia, gaurko gizon emakumei Kristoren misterioa era egokian adierazteko. Eska dezaiogo jaunari. Jainkoa gurekin dela Eguberri jaietan ospatzeak eragin dezaiela agintariei, beren herriarentzat bakea eta zuzen bidea bilatzera. Eska dezaiogu jaunari. Izan daitezela orain ere, Juan batailatzaileak bezalako testigantza gartsua egiten duten apaiz, laiko eta erlijioso bokaziodunak. Eska dezaiogu jaunari. Jesusen etorrera handikiro ospatzen ari garenok, bizi gaitezela leial elkar maitasunean, salbamen egintza burutzean agertuko den aintzaren zain.
eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta gizak ere lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Bedeinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizak ere lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren edari. Bedeinkatua zu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, geure doa hauek, horien bidez harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti, guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure hintzaren argi berria sortu da geure bihotzetan. Eta orain jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik aingeru eta goi aingeruekin, ahalmena, nagusitza eta zeruko talde guztiekin zeure hintzari goratzarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zero lurra Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu gehar dauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau, nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Eta piztu zerrela jauna, zuberra izetorri arte, hau dugu hau berri hona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako.
Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun, Fernandez Ugarten familian hildako zenide guztiek. Juan, Jon, Susana, Carmín, Luis María, María Dolores, María Luisa, Imanol, Isidora, Vitoriano, Jesus, eta Alberdikoen zendian hildako zenide guztiek. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure arpegeren argitan. Erraukizak izkibarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia gizaldi eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutxiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupak agurogunotan, zure arrukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoloi pake usten dizuet, neure pake ematen. Begira zure elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea. Eman batasuna, erreg bizi behizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna, jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko pekatua. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Doatzu bihot garbiak ikusiko bai dute jainkoak. Doatzu bihot garbiak ikusiko
doatxu bihotz garbiak, ikusiko bai dute jainkoa. Doatxu bihotz garbiak, ikusiko bai dute jainkoa. Doatxu otzan eta ezpiak, agindutako lurraz baitira jabetuko. Doatxu bihotz garbiak, ikusiko bai dute jainkoa. Doatxu bihotz garbiak, ikusiko bai dute jainkoa. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, Eukaristian parte izatea eman diguzu. Egizu sakramentu honek eragin ditzala geure bihotzetan bere fruituak, eta sakramentu hori hartzeak egin gaitzala gai zure doaiak onartzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedinka zitzatela jangoiko alguztidunak aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Adeste fideles, letis triumphant, venite, venite, in Belem. Natum videte, Regem Angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Natum videte, Regem Angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Eskerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta orain Jesus gurtzeko aukera izango dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.